Gaztegi ikastola osatzen dugunok, 2 urte bete edota beteko dituen zure seme edo alabaren heziketan, gune eta bide lagun izan nahi dugu. 1997an guraso ausar batzuen esfortzuari esker, 40 ikasle zituela sortu zen ikastola Legazpin. Herriaren grinatik abiatutako proiektu gura bizirik jarraitu ez ezik, sendotu ere eginda. Eta gaur egun 670 ikasle eta 400 familiatik gora ditu ikastolak. Indartze horrek guraso ikasleen ikastolako esparru ezberdinetako langileen arteko elkarlana izan du hartatz, beti ere ikaslearen heziketa osoa eta euskalduna oinarri izanik. Hortaz, hezibidea proposa jaso dezaten, zure seme-alabak proiektu dinamiko euskalduna duen ikastolan 2 urtetik 18ra partaide zuzen izatea ez alda aukera paregabea. Bukatzeko, ezin ahaztu etorkizuneko gizartean eragingo duten ikasleak prestatzea dugula helburu. Horregatik, zure hazia ezinbestekoa da eta beharrezkoa dugu. Gu sortu ginen enbor beretik sortuko ditira besteak. Denon ahaleginak eta ilusioak batuta elkarrekin egingo dugu bidea. Bagatoz indar berriz, zatoz gurekin!